hori utzingo dut. Beti, bueno, egunon guztioi, eta mila esker etortzeagatik. Gaurkoan, igandean ospatuko den, maiatzan batean ospatuko den, Idiazabalgo 19. gazta eguna aurkeztera gatozkizue. Eta lehenik eta behin, mailan ere ondoan ditudanak aurkeztuko dizkizuek. Alde batetik, Bittor Oroz, nekazaritza eta arrantza sailburua, Eusko Jaurlaritzatik datorrena. Ongi etorri, Bittor. Zesan dut? Sailburua. Oie, barkatu, sailburu ordea, barkatu. Ioritz Imaz, Idiazabalgo alkatea, Jose Mari Ustarroz, Idiazabalgo izendapenetik lehendakari gisa, eta Ines Argarate hartzaiak ordezkatuz. Igande honetan esan bezala, maiatzan batean Idiazabalen gazta izango da protagonista. Baina gaztaz gain, musika, ekitaldik, ardiak, hartzaiak izango ditugu, eta gure bost zentzumenak aktibatzeko moduko egitaraua prestatu digute. Gazta egunarekin omendu nahi deguna lehen sektorea da. Guretzako aldunditik lehen sektorea indartu egin nahi dugu, Gipuzkoako produktuak sustatu nahi ditugu, eta horrelako ekitaldiak bultzatzea ezinbestekoa iruditzen zaigu. Gaztaia da gure Gipuzkoako produktuetako ikur bat, eta kanpoan, maila internazionalean, gu ezagutzera maite gaitun aukera honenetako bat. Idiazabal gazta da ordezkari daukaguna, eta esan bezala kalitate bermatua gure nolabait ere gure pertsonalitatea eta gure nortasuna ere identifikatzen duen produktu bat, ez? Gipuzkoako produktu ezagunetakoa. Eta guretzako hori sustatzea eta hori bultatzea ezinbestekoa da, esan bezala. Sektorearekiko apostua eta konpromisoa irmoa da, eta bai hartzantza, hartzaiak, ardiak, gaztak indartu nahi ditugu, eta apostu horretan aldundia beti izango da sektorearen bide lagun. Lurraldean sinisten dugu, pertsonengan sinisten dugu, guzti honen atzetik pertsona daudelako, ez? Produktuak eta beraien kalitatean sinisten dugu, eta azokak produktu hauen erakusleio diren momentutik gure apostuetako beste ekintza eta beste bultzara bat suposatzen dute. Igandean ospatuko dugu azoka, gure produktuen, esan bezala gure produktuen erakusleio bat izango da, eta nik uste dut horrelako egunak, horrelako azokak bultzatzen jarraitu behar dugula. Eta Idiazabalen izena eta errekonozimentu hori bultzatzeko ezinbestea iruditzen zaigu gaur gauden bezala erakundeak, elkarteak eta herritar guztien konpromisu eta implikazio hori bilatzea. Eta nire aldetik besterik ez, orain Bittorri pasatuko diotitza, sailburu ordeari pasatuko diotitza. Oso ondo, eskerrik asko Ainhoa. Bueno, nik hausnarketa txiki bat ingo nuke, zatio, hau urtero aurkezten dugun jaialdi bada, eta guretzako oso garrantzitsue, azken finean laguntzen digulako baita lotura bat egiten gure lehen sektorea eta gure herri urbanoaren artean, eta horrek garrantzi handia du, batipat hitz egiten egialako daukagula momentu honetan gure eskuartean produktu bat, lurrari oso lotua dena, Idiazabalgo gaztak lortzen ditu behintzet bere baikian jasotzea atributo oso positiboak, atributo positibo hoien artean eta lurrari lotutako atributo hoietean hitz egiten ari gara hartzantza mantentzen duen produktu badela, eta ekintza hau ikusten dugu gaztaren merkaturatze estrategi guztian ekintza estrukturagarri bezala, 19 urte dira egiten dela, eta oso garrantzitsua da guretzako bai kanpoa behi da eta bai barrua behi da gure jendeak gazta bat erosten duen momentuan zer erosten duen ezagutzera ematea. Gazta bat ez da bakarrik elikagai kasu honetan oso kalitatea handikoa. Gazta batek bere bagaikian atributu asko ditu, paisaiaren mantentzea gure hartzaiek egiten dute, gure kulturaren mantentzea. Azkenen gaztak eta elikagai, Euskadin elikagai askok eta kasu honetan bereziki Idiazabal gaztak egituen duen multifuntzio mantentze hori oso zabala da. Orduan, horrelako ekintzek launtzen digute ezagutzera ematea hain gurea dan produktu bat, eta produktu horri atributu oso konkretu batzuk eraisten. Eta baditu eta horiek jendeari erakusten. Ikusten ari gara,
mundu mailan badagoela kontsumo ohituretan paradigma aldaketa oso sakoneko bat, eta atzo bertan alimentariatik etorri ginen, eta geroz da gehiago jendea eskatzen ari da benetan egiazkoak diren produktuak. Atzetik histori bat eta egiazko histori bat dituzten produktuak. Eta Idiazabal Gaztak hori danak bere baitan hartzen ditu. Eta uste dut gure gaztak eta gure sektorea kasu honetan baduela etorkizun oparo bat, benetan jendea konturatu delako produktuak bat behar duela zerbait, prezioa baino gehiago den zerbait behar duela, eta gure gaztak badu kasu honetan. Orduan, etorkizun alde hortatik lortzen dugu izatea lotura hori dagoelako. Ekintza asko daude aurten gaztari lotuta, eta bat oso garrantzizkoa izango dena, Works is Awards, aurten 3.000 ekoizle etorriko dira, Donostiara, eta da kanpora gure sektorearen erakusleio bat ere, eta hau da beste ekintza bat, komerzializazio eta gure produktuen erakusleio horretan, ekosistema guzti horretan dagoen beste bat, baina oso garrantzitsua, eta lehen foru diputatuak zion bezala, diputazioarekin batera Jaurlaritza ere bere sektorearentik gertu nahi do, eta uste du benetan horrelako feria hauek garrantzitsuak direla, Works is Awards bere atala duen bezala, kasu honetan Idiazabalgo feri honek baduela bere garrantzia. Eta eskerrak eman nahi nieke, hasteko gure sektoreari, egunero egiten duen lanagatik, bai alde batetik Idiazabal jatorri izendapenai hor egiten ez zuen lanagatik, Artzai Gazta elkarteari eta Idiazabalgo udalari, Idiazabalgo udala beti oso gertu egoten delako, eta danon elkarlana beharrezkoa dalako momentuetan gure sektorea mantendu alizateko. Eskerrik asko eta zorteriko bena igandean. Eskerrik asko, Bitxo. Eta hitza pasatuko diot Joritz Imaz, Idiazabalgo alkateari. Eskerrik asko, Ainhoa. Eskerrik asko, Bitxor. Eskerrik asko. Makatzako Artzai iaz Idiazabalen irabazi zuena, txapelketa berezi egiten da Idiazabalen, eta iazko irabazlea etorri zaigu, Makatza Gaztandaitik, eta baita ere Joxemari Guztarroz, jatorri izendapeneko lehendakariri. Festa hau, oain arte hitzin da, filosofia horrekin jatorri hor dauke, festa honetanak, hori laundu beharra, Artzaien eguneroko lana, Artzaien produktuen komertzializazioan launtzeko beharra, eta baita ere guk Idiazabal herritik beti esaten dugun bezala eskerrak eman nahi digu Artzaiei. Azkenen guk izen bat badaukegu, eta izen on hori Artzaiei eskerrak daukegu. Orduan guri herri bezala baita ere tokatzen zaigu, nik uste Euskal Herriko herri guztiri tokatzen zaigula eitia gauzak, baina guri ezinbesten esker hori adirazi eta aldan inen launtzea tokatzen zaigu. Eta beti eindako guztie ez da nahikoa izango, baina ein aldeun guztie eiten saia oingo geha bintzet hemen diaurrean. Orduan, hori esan da, ni pixka zentrauko naiz gitarra hauen ere eunen zehar ze izango dan. Eunen aurretik atzo bertan hitzaldi bat euki gendun, Javier Jauregik emantzon hitzaldi bat Mendiko Gaztan ingurun. Bihar daukegu mami txapelketa, urtero egiten deun herri mailako mami txapelketa, latxa ardin esneakin egindako mami txapelketa, eta larun baten izango dugu hainbat bisita egiteko aukeraz gain, herriko gaztandegita bisitak egiteko aukeraz gain, arratsaldean Pirineotako gazten kata bat izango dugu, Pep Palau Kataluniako kritiko gastronomiko baten eskutik, eta gero baita ere, pixka kultura eta dana lotuz, herri kirol saio bat ere izango da, Idoia Etxeberriak emakumezko batek inoiz jaso don harri pisutxuna altxatzeko alegin egingo do. Eta, herrikirola, festa izango da baita ere karpa bat, bai larun bat eta igandean bazkaltzeko eta afaltzeko aukera izango da euskal produktuekin, eusko label produktuekin, basetxerri produktuekin eta bar. Eta igandea begira,
ja egitera urteroko moduko izango da, ez da nobedade handirik, baina, 10etan izango da azoka irekiera, 11 aldea izango die aktibitate ezberdinak hasiko die, bai txapelketa herrikoiaren hasiera, 12etan hartaldea pasako da herritik eta hartalde hori ilemozten jarriko ditugu, gaztak ketzen, nola ketzen dan ere ikusteko aukera izango da, urtero baita ere gonbidatuak izate ditugu kanpoko gaztaren bat edo izaten da, urtero izaten da Usoirati jatorri izendapeneko iparraldeko gaztandegi bat, Azkorria gaztandegi izango dugu, eta gero baita ere kanpotik ekarri hoi dugu besta bat. Eta aurten izango da Portugaldik, Fundao eskualdetik etorriko da gaztandegi bat, eta, bintzat, oain arte normalen hemen estatu espainolan tarteko gaztandegi bat izan zen, oain peninsulatik ezkeatatzen, baina bintzat beste nazio edo beste estatu baten gaztandegi bat izango dugu, eta gero urtero omentzen da herriko hartzai bat. Herriko hartzaia omendu partez aurten, nahi gintuen omendu Dominika Agergarei. Iparraldeko gaztagile bat, hartzai bat, kultur gizon bat, urtero Idiazabalen gazta egunen izaten genduna Azkorria gaztandegiko kide izanik gazta saltzen, eta oain hilabete batzuk hile egintzan, eta orduan Idiazabalgo herriak omenaldi bat egin nahi dio Dominika Agergarei, pixka bat Idiazabal herriakin izan duen lotura eta jarrerakin eskerrona diraziz, baita ere gaztaren mamia proiektua guk herrian martxan jarretako gaztaren mamia proiektukin bete-beten iparraldekin daukogun harremanakin bea ere lotura zuzena izan zalaik, eta herrikin beti harreman hori mantendu don pertsona bat izan dalaik. Orduan, eskerrona eta omenaldi txo bat, xumea, baina beharrezkoa ikusten genduna, egingo zaio aurten. Eta gero hori, txapelketa izango da, badakizu Idiazabaleen egiten dela, konsumitzaiek beraiek aukeratzen dutela beraien gustokoen adan gazta, eta hortarako egiten die, hartzai gazta elkarteko, eta jatorri izendapeneko jakitunek pixka bat laguntzen jendei, nola katatu behar da, nola astatu behar da gazta, eta nola ze balore hartu behar dien kontu, baloratzeko garaien, eta eta horren arabera kontsumitzaiek beraiek erabakitze dute beraien gustokoen adan gazta. Horregatik aurten hemen dago iaz irabazizuna, eta hori ere animatu nahi nukenik bereziki jendea hortara. Pixka bat ez talako gazta jatea bakarrik eta astatu inber da, urtero esaten den gauza da dasta inber da eta eosi inber da. Baina eosteko eta eosi horretik eta dastatu inber da, jakin inber da produktu bat nola barola hau bardan, eta nik uste dut olako kalidadeko produktu batekin alako aukera bat jartzen danen hartzaiekin zuzenen gainea hitzeiteko aukerakin, eta pixka bat nik uste dut produktu hori baloratzeko behar dien aukera guztik, kontzeptu guztik, beharrezko dien gauza guztik egongo diela, ez? Eta nik uste herritarrok, konsumitzaileorok aprobetxatu beharreko egun bat iruditzen zaigula, eta aprobetxatu beharreko egun bat iruditzen zaigula, ez? Orduan hoxe, nik besteik gabe, hori izango da urteroko modun, eta eskerrik asko, berriz danoi. Lehen esan duzue, baina gauza zoragarri da, instituzio ezberdinek, hartzaiek, jatorri izendapena, danak esku hartuta gauzak egiten aitzea, eta nik uste dut bideo hori markauta, bideo hori dela egokina, eta horri eutxi inberdiula. Oso ondo, mila esker, Joritz, eta iganteen ikastera jungo gea, eta Jose Mari Ustarrozen da izendapen, jatorrizko izendapenen maixuen eskutik ikasiko dugu. Jose Mari. Bai,
ikastera eta kultura egitea. Hau da gauzoik garrantzitsuena, hau falta zaigun ikuste. Niri beti esaten jaten garen, bueno, zuen aurkakoak edo zuen kompetentzia zein da. Nire potentzia ez da hori, gure kompetentzia da inkultura. Ez baloratzen ez jakitea horregatik ikasi eta kultura egin. Bueno, egunon ongi etorriak da eskerrik asko hemen izateagatik. Bueno, hemen daukagu 2016 garrekeneko gaztaren jaialdia. Gazta berri hasi denaren jaialdia da, dudarik gabe. Gaztagile guztiak kalean dauzkatelako beren jaki hoberenak. Orain ja, esan daiteke danak gaztagile guztiak badutela beren gazta berria eta hori aipatzera eta goratzera joan behar dugu. Gure Artzain eta Mendialdeko abeltzantzaren emaitza berezia da eta mundu osoan baloratua. Oso baloratua esan beharko induke. Kontutan eduki behar dugu ez dela egun bateko emaitza baizik eta 12 hilabeteko lanarena. Eta aurretik gure omenik beroena dudarik gabe Artzain eta gaztagile hauei. Bertakoak, kanpokoak baloratzen duten neurrian baloratzen aldugu, hori galdera hori izan behar dugu ongi grabatua. 2 feritan egon gara, enbitor ere egon da hor, eta, bueno, han jaso ditugun balorazioak hemen entzun beharko genduzke danok eta askotan esaten dut gero nire herrira joaten naizen garien berdineko balorazioak entzuten ditut. Ez daiteke esan nola baloratzen duten. Orduen, feritan entzuten duguna bertakoak sinistu egin behar dugu. Eta lehen esan duan bezala kultura egin. Hori egin behar dugu egunetan. Ez da bakarrik gazta jatea, baizik eta dastatu eta kultura egin. Bueno, astelehenean Joseba Insoustik jaso zuen Espainiako ministraren eskutik, joan den urtean ministerioa konbokatutako edo deitutako deialdi edo lehiaketan baloreazioik hoberena jaso zuelako, mendian egindako gazta bat, eta, bueno, berakan egin zuen diskursoa, eta, bueno, zoragarria izan duzen, danondako, eta gure gaztaren dako. Idiazabal jatorri izendapena estrategikoa uste dut gaur, atzo, gaur, eta batez ere aurrerantz. Eta etorkizuna honen babesean, honen babesean dago gure Euskal Herri guztiko gaztagile eta ardi latxaren artzaintza. Hau ere bai kontutan izan behar dugu, beharrezkoa da horrelako babes bat izatea. Babesik gabeko gaztak ez dut uste oso etorkizun ona izango dutenik. Ikusiko dugu azaroan, hemen Donostin, hortxe zagoar egingo den lehiak eta horretan, eta bueno, hor ere ia kultura gehiago egiten dugun. Bueno, besterik ez, gonbidatu denak, entzule edo irakurle guziak, egun hortan horre egoteko, eskerron deneri, zorionak, eta, bueno, batez ere, Idiazabalgo herri eta udalarentzat berak egiten duen lanagatik, eta, bueno, nola ez, Aldundiak eta Eusko Jaurlaritzak egiten duen laguntzagatik. Eta aurrera segi, eta ez egin atzera sekula. Eskerrik asko. Mila esker, Josemari. Eta Josemarik aipatu duen estrategia horren barruan, ezinbestekoa da gure hartzaien parte hartzea, eta Josemarik esaten duen bezala, eskerrak, zuen lanagatik, eta egiten duzuen guztiagatik. Inez, nahi duzunean? Bai, egunon. Bueno, ni lehen da biziko nahi nuke eskerrak eman dana, instituzio danei eta hemen lana ibiltzen den danei, aukere ematen duzkelako gure produktua jente jakusteko. Bestela gehekasa ze asko ez dugu iteik. Hortik utzita, hain izketan hartzai guztin aldetik. Idiazabalgo gazta eune guretzako da oso berezie. Lehen da biziko negu gorritikan irten, eta lehengo hila irte ere azaten dan bezala, tunel baten argitasune. Gero, juntatzegea, elkartzegea, hartzai pila bat.
ez geana negu guztin ikusi, eta hor itzeten da harremanak, eta bueno, eta gero dauku aukerea basaltzeko. Ondo saltzen da, Idiazabalgo herrie oso ondo portatzen da gurekin, aukera ematen duzku, eta jentei erakusten diu ze produktu daukun. Porque itzeten da gaztei berrie, aurtengo produktua, eta ja jentek ikusten du zer daukun etxeetan. Eta oso egun polita izeten da. Egun eona pasatzen deu, ze haiten deu, harremanak izeten ditu, bai saltzeko eta bai erosteko, eta gauzak, eta bueno, hola pasatzen da gure egune. Eta ez dakit, ni juntzan urten eukigen du zuertea lehengo txapela eta atzea, eta bai konkursotakok eta txapelketatakok politie da, baina hori ondio bereziego da, porque azken baten jente pila bat pasatzen da, aukeratzea zure gaztaia honena, ilusio ondia itxeizu. Eta ez dakit bestek ezer esateko. Eskerrik asko danoi, eta badakizue, jaien danuk Idiazabalea, gaztaia ostea. Bueno, mila esker, Inez, eta galderari baldin badezue, oraintxe da tartea. Bai? Sí, bueno, a ver, decía yo un día especial, lo primero, salimos de un invierno un poco duro y suele ser el primer día que nos juntamos muchos pastores allí. Haces los trabajos rapidito a la mañana y vas a Idiazabal con la ilusión de juntarte con todos los pastores, porque pensar que desde octubre que entramos en la época de invierno hasta el domingo apenas hemos salido. Y suele ser pues el comentario de todos, ¡buah! Ya hemos pasado el invierno, ya tenemos una luz que se ve al final del túnel. Y ese es el día, nos juntamos los amigos, todos los pastores, comentamos cómo nos ha ido la campaña, si tenemos algún problema, cómo nos ha ido la campaña anterior a la hora de vender el queso, cómo vemos esta campaña, cómo se ven las perspectivas, y suele ser un día muy bonito. Luego comemos juntos y bueno, luego ya cada uno para casa. Erderaz, gazteleraz edo... Unas 20 queserías de Artzaigazta, otras 2 o así del pueblo mismo que no son de Artzaigazta, pero bueno, en total 22 o así que son de Idiazábal. Y luego pues los quesos invitados de Ascorria, que vienen todos los años, que es de la denominación Usuirati. Y también este año va a venir un quesero de la comarca de Fundao de Portugal. O sea que en total pues unas 24 queserías. O así. Sí, eso es. Bueno, pues el campeonato que se hace en Idiazábal es popular, o sea, el jurado es popular. Todo aquel que quiera participar pues se va bueno, es una carpa pequeñita que se suele montar y ahí suele haber pues gente de la denominación y de Artzaigazta para ayudar a la gente a valorar el producto, ¿no? Qué parámetros hay que tener en cuenta a la hora de valorar un producto pues es que lo esencial es eso, que valoremos el producto, no es solo comer, ¿no? Entonces, para valorar ese producto, pues a la gente también hay que enseñarle, hay que formar a la gente para que qué es lo que tiene que tener en cuenta a la hora de valorar un producto cualquiera, no solo el queso. O sea, esa cultura, lo que comentaba José Mari, es al final eso, la cultura gastronómica, la cultura de valorar y darle valor al final a la hora de comprar también al producto en sí, que no, como decía Víctor, el queso Idiazábal es un producto ligado a la tierra, que son los que guardan el paisaje, la biodiversidad de los montes que tenemos, esos paisajes que tenemos que los propios vascos y los que nos visitan de fuera que se quedan, joder, qué paisaje, qué verde, qué montes, no, pues los jardineros de Euskadi, Euskal Herria son los pastores.
y eso pues hay que valorarlo a la hora de comer el producto final de esa actividad, ¿no? Es eso al final. El concurso no es para que saque un pastor la chapela, es al final para que la gente sepa valorar un producto y al final pues también darle un premio a un pastor que, oye, pues mira, tu queso, este año tu queso le ha gustado a la gente, ¿no? O sea... Sí. Hacer cultura, porque cuando ahí no se va a comer queso, sino a valorar los quesos. Entonces, cada uno de los que pasa ahí en esa línea son 11 o 12 quesos los que come seguidos. Le ponemos también unas manzanas para quitar el sabor del anterior. Entonces, eso te hace pensar. Y como los parámetros está bien definido, bueno, la forma y todo eso no hay que poner en duda, son quesos que todos nos los llevaríamos a casa. Sobre todo eso, el pensar, coño, ¿cómo huele? ¿Qué textura tiene? ¿Qué sabor? Y sobre todo el regusto. Yo a todos, cuando estamos haciendo una cata, a todos les digo, no toméis la segunda cuña, el segundo bocado, hasta no analizar el regusto, qué recuerdo te ha mandado, se ha mantenido, se ha caído, o te ha dado un recuerdo de algo extraño. Ahora, hoy me deja un recuerdo, como decimos, redondo, qué a gusto. Bueno, ahora la siguiente, y así hasta 11 o 12 o las que sea, pero siempre pensando en lo que estás haciendo. Esto sí hace cultura y es lo que nos falta. Una vez hicimos una cata comentada en Lurrama, aquí en Iparralde, cuando se hacía en Bayona. Y bueno, coño, pues la sala se llenó, le parecía aquello una misa, estaban todos con una atención y con un esto. Estaba Pachi Pérez Elortondo, el responsable del comité de cata. Joder, bueno, todos allá y preguntando, o sea, con un interés, y después al final pues, te pones a hablar y le preguntas, bueno, ¿qué tal os ha parecido el queso? Ah, sí, el queso es muy bueno, pero claro, terminaban diciendo, pero en Francia tenemos muchos muy buenos, Eso tenemos que hacer nosotros, cultura y defender lo nuestro. Ya sabemos que fuera hay cosas buenas, pero como lo nuestro igual ninguna. Y si no, todos los comentarios que hemos recogido, tanto en Gourmet como en Alimentaria, eso ya tenía que tener yo escrito en un diccionario, eso, todo lo que la gente ha comentado. Los que probaban e incluso los que pasaban solo de ver el nombre. Esto tenemos que tener grabado todos nosotros aquí. Bueno, a las 10 empieza la feria. Sobre las 11 o así ya empieza el concurso popular. Sí. A las 12 pasa el rebaño del pueblo, un rebaño del pueblo, y empiezan a esquilar las ovejas y tal. Y luego también suele haber una demostración cómo se ahuma el queso, que es una cosa que el Idiazábal ahumado, pues en nuestra zona además tiene pues mucho peso y bueno, pues es una cosa que queremos potenciar también. Entonces, bueno, ahí se suele demostrar cómo se ahuman los quesos. Y luego ya empezarían los homenajes también a la una. Sería el homenaje a Dominica Gergaray, que es un pastor de Iparralde, que todos los años solía venir a Idiazábal a vender sus quesos. Y bueno, desgraciadamente hace unos meses pues murió. Entonces el pueblo de Idiazábal le quiere hacer un homenaje a Dominica Gergaray pues, por la relación, por la atención que ha tenido con el pueblo de Idiazábal, no solo viniendo al Día del Queso, sino con el proyecto de Gastare Mamía, que ha estado siempre ayudando en la relación de Iparralde, el pueblo. Bueno, pues ha sido un referente y una persona pues importante en estos proyectos para el pueblo de Idiazábal. Y bueno, pues después del homenaje serán los premios al concurso y tal, y ya está. Ahí no, o sea, toda la mañana se podrá comprar queso, se podrá hablar con los pastores, se podrá de todo. Habrá talos, habrá triquis, habrá de todo.
Oso ondo, mila esker danoi, eta, bueno, iganden, entzun dezue ikastera eta gaztaia erostera. Mila esker.